eta berarentzako hitza, azterketa. Bertzotan nabil eta hitzetan, beti eskola tarteko, bata existituko ez balitz ere litzake asko hobeto. Hainbat liburu eta hainbat testu eta azterketak lepo, baina ez asko aztertu behar zer dakigun jakiteko. Baina ez asko aztertu behar zer dakigun jakiteko. Aitor Sinfrerentzat hitza berriz, autoa. Izan daiteke leku batetan, merke erositakoa. Izan daiteke Renault zahar bat, ta Mercedes markakoa. Ta handik inoiz ez ateratzen, autoan esandakoa. Elkarrizketa honen txuenen, babesleku da autoa. Maialen, akizuk urrea du hitza. Brontzea eta zilarra baino, askozaz ere gorago, zenbat bizitza eta zenbat lur, mineral batek akabo, mundu guztia urrean bila, erotu beharren dago, maitasunak bai balio dula, urreak baino gehiago. Batera xamarra biatu dira, baina Aratz mikrofono aurrean eta berarentzako hitza, arraina. Mundu honetan arrai jateko, egin behar da irabazi, eta orai itzai eratzunez egin behar denik hasi. Mundu honetan jate kontuan egin behar da ikasi, baina amatxok arrai gehiorik sekula etzazu erosi. Orain bai, Pero Abarrategi eta beretzako hitza, irakurri. Mundu liluragarri batean murgilduta egoten zara, izan daiteke paradisua, infernua behar bada. Irakurtzea nahiko erraza eta oso polita, irten alzaizun negarra edo beste batzutan algara. Irten alzaizun negarra edo beste batzutan
batzutan algara. Eta txaberaltu bai pertsoa osatzeko hitza, lapurra. Hauentzako prest zabalik dago, beti kartzelan atea, eta barruan gordeta dute okupatuta katea.